Estatuek Euskal Herriari inposatu dioten ereduak porrot egin du. Eta gizarteak gero eta eremu gehiagok jartzen dute zalantzan. Gizarteko gero eta sektore gehiagok jartzen dute zalantzan. Izan ere, gizarteak nabaritzen du, eredu horrek dependentziara kondenatzen gaituela eta gure herriaren etorkizuna baldintzatzen eta ukatzen duela. Indarrean dagoen ereduaren gaineko zalantzak eta marko juridiko politiko berriaren aldarrikapena orokortua dago Nafarroan, Iparraldean eta baita EAEko erkidegoan. Gizarteko esparru guztietan gainera. Horregaitik, beharrezkoa da, etorkizuneko egitura juridiko politikoaren inguruko eta Euskal Lurraldeen erabaki eskubidearen, sujetuen eta esparruaren eztabaidak gizarte osora zabaltzea. Eztabaida hori gauzatzea premiazkoa da eta bazterrezina da. Kontuan izan behar da gainera, estaturik gabeko nazioek nazioartean lekua izatea eskatzen ari diren testuinguru politikoa badagoenean, momentu honetan eztabaida hori inoiz baino piztuagoa dagoenean, guk proposatzen duguna da hemen ere eztabaida hori azkartzea. Oztopoen eta muga administratiboen gainetik. Euskal Herria zalantzarik gabe nazioa da. Eta bere definizioaren eta etorkizuneko eraikuntzaren inguruan, azkar erantzun beharreko erronkak dauzka. Gainera, eztabaida azkartzea proposatzen den une berean, prozesu demokratikoa zein normalizazio politikoa eta elkarbizitza egonkortzeko behin betiko urratzak emateko aukera irekia dago gure herrian. Prozesu hori erantzukizunez eta egoerak eskatzen duen mailarekin egin behar zaio aurre. Beharrezkoa den estatus politikoaren inguruko eztabaida errealitate hori ukatzen duten bi errealitate estatalen gainetik ari da bidea irekitzen. Alde batetik eta demokraziaz ari garela, Espainiako estatua gaixorik dago, involuzio prozesu batetan murgilduta. Eta gabezia horiek inposizioarekin, ukazioarekin eta involuzioarekin estali nahi ditu. Bestetik, Frantziaren zentralismo jakobinoa pairatu beharrean gara. Ez baitu onartu nahi bere administrazioaren menpean dauden nazioen aldarrikapenak. Azken batean, Euskal Herria nazioa dela eta erabakitzeko eskubidea duela ukatzen duten eta agortuta dauden formulak proposatzen dituzten bi estatuen aurrean gaude. Proposamen antzu horien bidez, egiazko eztabaidari bidea itxi nahi diote. Euskal Herriaren aitortza eta bere erabakitzeko eskubidea errespetatzea. Euskal Herria Bildutik, gure jarrera argia da. Estatus politikoaren inguruko eztabaidari ezinbesteko bi oinarri demokratikotatik egin behar zaio aurre. Euskal Herria nazioa eta eskubidedun sujetua dela aitortzea eta erabakitzeko eskubidea onartzea. Bi printzipio demokratiko horiek ez onartzea, demokrazia ukatzea da. Eztabaida zabala, irekia eta parte hartzailea izan behar da, eta gutxieneko oinarri horien aitortzatik abiatu behar da. Instituzioen eremutik haratago garatu beharreko eztabaida da. Eta bertan Euskal Herriko eragile politiko, sozial eta sindikalek parte hartu behar dute. Kultura, ekonomia, gizartea, eremu horiek guztiek barruan hartu behar ditu eztabaida horrek Euskal Herriaren burujabetzan aurrera egin ahal izateko. Akordio zabalak bilatu behar ditu eta ukazioari eta inposizioari aurre egin ahal izateko esparru zabalak bilatu behar dira. Herritarrek
mugarik gabe adierazitako borondatea aintzat hartzen ez duen edozein erreforma juridiko, politiko edo instituzionalek porrot egingo du. Euskal Herriak bere etorkizuna askatasunetik eta demokraziatik eraikitzea nahi bada, ezinbestekoa da helburu horiek partekatzen ditugunak indarrak batzea eta akordioak lortzea. Horixe da, zoru demokratiko baten oinarritutako Euskal Herriaren eraikuntzarako prozesuari egiten diogun ekarpena. Euskal Herriko gehiengo sozialak sumetz berriak eskatzen ditu eta ez aspaldiko eta errezeta zaharkituak. Mugarik gabeko elkarrizketa, mugarik gabeko demokrazia eta gure herrian irekitako aro berrian protagonista eta gidari izateko euskal herritarrei egiazko boterea ematea da, gure gizarteak aldarrikatzen duena eta guk Euskal Herria Bildutik bultzatuko duguna. Eskerrik asko.